Kaixo, gu laugarren beko lagunak gara eta gaur aurkeztuko dizueguna Amerika da. Eskerrik asko etortzeagatik. Herrira, ze txikia den Amerika. Ze handia den Amerika. Eta hemen, herrira ze txikia den Euskal Herria. Betez dago hau Amerikara. Egualde eta Ipar Amerika. Urdinez Ipar Amerika dago, hau da. Gorriz Erdialdeko Amerika. Eta berdez Hego Amerika. Igua, basamortutako biztanleak. Hauek basamortutako biztanleak dira. Eta basamortuan bizi dira. Kakao ekarri zuten Euskal Herria, eta beste hainbat gauza ere. Tribua, inuitak Ipar Amerikan bizi dira, eta inuitan bizi dira izotzetxeetan. Hauek izotzetxeak dira. Tribua, Lautadan handietako indiarrak. Lautadan handietako indiarrak estatu batuan bizi dira. Berdez dagoena hau estatu batu gara. Batzuk nomadak dira eta beste batzuk sedentariak dira. Hauek nomadak dira. Eta badakizute zer da nomada eta zer da sedentarioa? Nomadak dira etxetik aldatzen dutena. Eta sedentarioak leku finkoa dutena. Maiak Amerikako herrialdean bizi ziren tokiak. Guatemala, Costa Rica, Belize, Mexiko, Honduras, El Salvador eta Nicaragua. Hauek dira herriak bizi ziren tokiak. Kaixo, orain txoko txuriko aurkezpena egingo dizuegu, espero dut zuen gustukoa izatea. Orain irakurtzeko dizuegu Amerikako biletea. Hau da Republika Dominikako biletea eta 55 zentimo balio du. Hau Kolonbiakoa da eta 55 zentimo balio du. Hau Estatu Batuetako biletea da eta $5 eta €4 artekoan dago. Maputxeak edo araukanak amerindiarrak dira eta Txileko Argentinako hegoaldean bizi dira. Amerioa da eta arautza kolonia jartzen dut. Hau amerindiaren tipia da. Gure 16 mai elkartutako zabalera dute eta gure gelako altuera dute. Hau izan da gure aurkezpena. Orain kolonizazioaren aurkezpena egingo dizuegu. Espero dugu zuen gustukoa izatea. Kaixo, zuei laguntzera gatoz. Guk Euskal Herritik gatoz. Gure herrialdeko gauzak erakutsiko dizkizugu. Bai, hauek dira gure herrialdeko produktuak. Artoa, tomatea, patata, pipefa eta kakaoa. Eta zuen herrialdeko produktuak zeintzuk dira? Txerria, ardia, salvia,
Bai, lurra gurea da. Alde hemendik India zikina. Ez gara hemendik joango, lurra hauek gureak dira. Joan hemendik edo borroka aurkiko dugu. Bai, borrokara goazen. Orain Amerikaren eta orain eskaintza egingo dugu. Espero dugu zuek gustatuko izatea. Oso nahi, guazen izatzezo. Bale. Eta orain, ondo da. Welcome to USA. I'm Michael Jackson, the famous artist. Let's start the party!